Maiatzaren 8tik 24era bitarte, Iruña eta Baionaren arteko zubi kultural bat eraikiko da maiatzaldiari esker. Eta horren inguruan aritzeko, gaur Juan Luis Etxaburu lagunen artean ondarru dugu gurekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ongi, bai, lan pixka batekin gauza hauek antolatzen, baina bai, gustora. Datorren astean hasiko delako. Ba, bai. Aste artean hasten gara, itzaldi batekin, eta... Hauzi, da, bueno, dana preparatzen, nuen propaganda zabaltzen, egentea jakin dadin gitarogo dela zabaltzen, komunikabide batzutara joaten, eta, bueno, hoxe, tokatzen diren gauzak. Bai, berotzen. Bai. Ze, maiatzaldia, bueno, zertan datza? Maiatzaldia, da, hainba, bueno, maiatzaldia lehenago esateko, pentsatuta dago, ekitaldi guztiak izango dira denak euskeraz. Eskoldunen arten harremanak, Indartzeko eta elkarre ezagutzeko. Eta batez ere, datza, kultur ikuspegitik, literatura, poesia, ensaiakera, kantua, eta bueno, ba, horti datza, kulturala da batez ere. Eta horren, urtero, gauza berriak sartu nahian, jente berriak gehiago ekimen honetan sartu nahian, eta bueno, pixkanaka, ba, handitzen eta indartu nahian. Eta beti Iruña eta Baionaren artean. Bai, jarri dugu itza Iruña-Baiona, hor badagoelako jumelaje bat ere badagoelako Iruña-Baiona, baina batez ere da iparraldea eta Nafarroa. Batez ere da horti pentsatuta da elkar kultural bat, elkartasun kultural da ezagutza kultural bat nazional ikuspegiti ere egitzeko. Noiz hasi zineten honekin? Orain dela bi urte hasi ginen, 2006an, da urten beraz, hirugarren ekitaldia. Eta, bueno, hau izan zen, Maiatz argitaletxeko Luzien Etxezarretaren proposamena, honen gogo, bazugun gogo bat, elkartzeko zerbait egiteko hori edo, eta, bueno, ikusi genuen gaia interesantea zela, heldu eta pixkanaka hor goaz aurrera egiten eta ekitaldia sendotzen. Horregatik ere, maiatzen egiten da, eta maiatza argitaletxeak hain interesgarria den iparraldetik egiten du lana, ohorez eta respetoz, da posita izen polita delako, maiatz izenari, maiatzaldia da maiatzen egiten dugu. Eta ekintzak egiten dira Iruñan eta Baionan ere? Bai, hori dago planteatuta. Ekitaldi batzuk Iruñan, eta nahi izaten dena da, hango jendeak, iparraldean dagoen jendeak, gu ezagutzea, eta gero hemen egiten dienak gero gu beraiek ezagutzea beraien ahotzekin, edo gu gure ahotzekin, elkar idea horrekin da eginda, elkar ezagutzea, baina pixkate mugitzen. Ahotzekin esan nahi duzu gure hemengo gauzak konpartituz edo euskalkiei dagokienez? Ez, bueno, hasiera baten euskara batuti, bakoitza daukan jakinduriatik hori, baina euskara batutik, gero bakoitzak, bueno, hori, baina da ez kulturala, da beraien zormen kulturala ona ekarri, ero pentsamendu ona ekarri, da mengoa, ara eraman, eta ezagutu, eta gero, zor daitezke zementik gauza berri batzu, batera egitekoak, eta horre zabaldu nahian horretan gabiltza. Eta helburu horiekin ardatz izan da, urtero gai ezberdinen inguruan antolatu dira, ez? Iaz izan zen, hemen bentsatan ere bai hainbat sortzaile, bai Iruñarrikoak eta bai honakoak, hori errezitaldi poetiko, literario eta ensaioan ere eta musikalak ere egin genituena. Eta aurten, gaia, ikusi da gaia, aurten betetzen da 100 urte lehen gerrate mundiala bukatu zela. Eta horrek Baionako lagunek eta esan diguten, bera, zer desgrazia izan zen, beraientzat, Frantziaren alde gerra egin, Frantziaren alde hilketa pilo bat egon, eta bitartean, momentu horretan sortu ze desegiten nazionala euskalduna izan zela, ez? Eta buru jateat hori egon zena. Eta orduan, hori dela eta gai hori dela eta hartu dugu aurtengo gai nagusia aurtengo ekitaldia.
Hor bereizketa bat eman zelako, lehendabiziko gerra hori ondoren, lehendabiziko mundu gerra, bereizketa bat Nafarroa eta Iparraldea, Nafarroa edo, bueno, egualdeko bai, euskal... Bai, bertan eskualduna izatetik pasatu zen jente asko pentsatzea frantziarra zela, eta eskolarria bere aberri txikia edo ezerreza zela. Eta horrekin egon zen kulturalki, gero izakerari uko egitea. Orduan ba hori aztertzen nagusien ba orduan ba hemen egongo diren gai batzu dira beren garaian garagaraian egon ziren idatziak eta horren inguruan azterketa bat hori bai literario eta bai pentsamendua da bai bertzotan ere bai. Hala ere berpizkunde bat izan zen geroago, ez? Bai, bueno, gai horretan. Bai, horretan. Hori gertatuta ere egia da ere, urte horretan ere, bueno, bai, bazegoela olako eskual kulturan krisi bat eta sortu zela berpizkunde bat. Mira, 2019-an alde batetik sortu zen eskualtzaindia, hizkuntza aldetik ja burutazio nazional bat egiteko, eta baita ere esku ikaskuntza. Urte berean sortu zen, ordu berean ere, bazeuden pertsonaia kezka honekin nazio bat era, eta gero kulturatik bat egin nahian eta bat izan nahian. Orduan, bi kontrako bi gauz eman ziren, ez? Bai, hori izan zen, bat penagarria, baina bestea ametsa sortzeko eta aurrera egiteko grina sortuen eta hor gaudenak. Eta horren inguruan antolatu duzue aurtengo ekintzak? Ekintzan nagusiak bai, horren inguruan. Eta gero badaude beste ekintzak ere, gaur egungo arazoetaz eta hori, ba, horietaz ere hitz egiteko. Dapen, proma polita. Nahi bat zuen, ema, joten gara, ipatzen. Bai, zaitez. Aziko nahiz. Bueno, ba, ez, alde batetik ekintzak egin dugu, alde batetik egin dugu batzuk Baionan. Da beste batzuk Iruñan. Eta, aziko gara, datagatik, dataz jarraituta, lehena izango da, datorren asteartean, arratzaldeko zazpiterretan, karrikiri elkarteko egoitzan, izango da itzaldi bat, eta itzaldi bat, pentsatzen du oso interesantea, gainera, aurten gaudela Iruñan lehen aldia sortzera goza, montatzea goza Euskaraldia, ba, iaz, Baiona, Angelu, Miarritzen, egon zen Euskaraldiaren esperientzia bat, eta beraintzatera harrituta gelditu ziren, pentsatzen gutxi zirela, hango eskualdunak, ze zabalkundea eta ze antolakuntza dara eta zema zabaldu ziren, eta zeuskaten espektatiba baino asko gehiago lortu zuten. Eta orduan, Iruñan antolatzen gabiltzanez hori, interesgarri iruditzen zaigu, esperientzia hori ezagutzea beraien abotzetik. Dortarako, etorreko da Matxin Batxo, horko hori ban deitzen dio esperientzia hori, banen esperientziaren kontatzea. Eta gaina kontatuko du, hasiera baten jendea gutxi dakienaz eta jakinduria daukanaz gai honetaz, ez? Beraz, ba, jendea konbidatzen dugu hauek entzutea, eta gainera ikastea eta geure ekitaldi honetan, Euskaraldian, azaroren bukaeran, abenduaren zein zango denan, gogotzu dintartzut parte hartzen, hoxe. Eta, hau da, izango da lehen ekitaldia. Datarekin jarraituta, bigarren ekitaldia, izan, etorriko da, baita karrikirira ere, etorriko da Eneko Bidea gain. Ez dakit nongo, ez dut, Baionan sortua dela, ez baina, bueno, Mondragon Unibertsitatean dago irakasle. Eta honek, orain gutxi, Saran aurkeztuzun bere liburu berri bat, Pamilara argitaletxaren eskuti. Eta da, saiakera, eta titulua da Lurraldea eta Herria. Euskal Lurraldea zer den, Herria Euskalduno zer garen, eta Euskal... Zango, Lurraldea eta Herria, titulua. Azpi titulua, zazpiak bat, atzo, gaur eta bihar. Eta titul horrekin ulertzen da, ze gai lantzen duen, eskolarritaz lantzen duen. Gai oso, atera berria da liburua, oso interesan, nia zinaiz irakurtzen da, gai oso serio eta ona eta irakurtu erreza gainera, eta eroiten ditu, zazpiak bat proposamenak zentzuk izan daitezken, eta bat izan nahianko proposamenetik. Hori da, bigarrena. Hirugarrena,
izango da ja Baionan. Eta da, ba, ekitaldin zan dezagun nagusitariko lehena Baionan egingo dena. Eta Baionako Euskal Museoan. Han, hemen dago da puntata, hasiko da 2018an iparraldeko mila frankako batek bere etxera bidaltzen zituen gutunak, eta gerraren egoeraz kontatzen, ba, hoiek bilduta, hoiek aurkituta daude, bilduta daude, da hoien diaporamak botako dira, eta Luzien Etxezarreta joango da azaltzen hori. Gero, Emilio López Adán Beltzak kontatuko du garai hartako Ipar Euskal Herrian giro soziala. Hortaz hitz egingo du. Hori minutu eta bost minutu dut bakoitzak, Hori, gero urrengoa, Maile Sarasua, bertsolaria dena Baionakoa, ba, gai horren inguruan, ez, gerra hondiko bertso batzuk bertzotan arituko da. Eta gero, Itxaro Bordak, hitz egingo du garaiko eskola literaturataz. Hori izango da, asteazkenean maiatzaren 16a. 17an jarraitzen bai han Euskal Museoan Baionan eta izango da, bueno, guzti hauek hasten dira 7a laurden gutxiagotan da egongo dira liburu aurkezpen batzuk. Bata orain Txotxe Etxebestek atera duen poesia liburu bat, horren aurkezpena ezin erranezko hitzak. Gero Aian Etxart Xibrotarra da hau, Maulekoa, eta honek idatzi duen liburua Matalas Zaldi liburaren aurkezpena. Eta gero, honek Agustin Xao bere garaian idatzi zuen liburu bat Bidaia Nafarroara eta Bidaia Nafarroara idatzi zuen. Eta orain egin dute liburu hori, honek, nor da, Jake Zarrailetek egin du liburu hau xuberaratu du. Eta, bueno, Tuterako Iruñan bizi dena Xabier Zabalzak euskara batura ekarri du. Ba, liburu honen aurkezpena izango da. Eta gero, xuberotarra Beñata Xiarik egingo du xuberoa kantatuko du. Kantari hau ospetsua, ona eta musika experimentalean asko egiten duna. Eta gainera, hori berako Joseba Irazokirekin da Julen Asierirekin atera dute goen dela gutxin dizka zoragarri bat basoan. Orkatzen duena entzutea eta ikuskizunak ikustea. Hauek izango dira ekitaldien nagusiakan. Baina egun berean, 17an, Iruñan, hau bai Iruñako entzat, edo hemengo entzat, Zaldiko Maldikon, egongo da Donibane Garaziko talde sortu berri bat, zeitan izena duena, aholkatu digunak musikari oso ona direla, kantari oso ona direla, eta ba, proposatzen dugu, ba, proposamena zabaltzen dugu, eta nahi duenak etorri, ba, Zaldiko Maldikon ateak zabalik izango ditu. Datareki jarraituta, jarraitzen dut, bai, ezke nabilamen hori, eta bai, eta maiatzaren 19an larun batean, han, Zizpa Gaztetxean, Baionako Zizpa Gaztetxean. Ze hor ere kolaboratzaileen artean gaztetxeak daude. Bai, bai. Hango Baionako Gazte Asamblada eta Iruñako Marabillas Gaztetxekoak topaketa batzuk egite ingo dute beraien artean, ba, bueno, elkarre zagutzeko, beto zagutzeko, eta elkarrekin bideak hartzeko gauzak egiteko. Iaz, adibidez, ba, beraien Zizpa Gaztetxekoak eskatuta, hemendik hemengo talde bat joan zen hemen, hemengo esperientzia batzuk kontatzen, Iruñako jaien inguruan kontatzera. Hau da, eta gero egitarrauak bukatzeko, Iruñan izango da ekitaldi potentea kondestable jauregian, izan da, maiatzako hogeita lauan, zeitar ditan hasiko da hau, eta nun hemen egingo da, lehen esan dugunak hauek oroituz 1914 18 eta da, Luzien Etxezarretak emango duna, lehen aipatu ditu da, hori postal horien diaporamen emanaldia izango da. Gero, ona etorreko da, Jean-Louis Areñardoki, hau baigorriarra dela uste dut, eta hau etorreko da bertso batzuk bertso batzutan aritzea, eta hauek ere dira gerla garaiko bertsoak dira.
Eta gero, bi itzaldi txiki, 20 minutakoak edo. Alde batetik, Eneko Bidegainek itzaldiari deitzen diona hori lurraldea zauritua, eta gero Emilio Majuelok emango dugu Nafarroa mende hasieran. Da, bizkat, loraldi kulturalaren inguruan. Hor daude besten artean Arturo Campion, Zandunalen Esku Ikaskuntza Eskualtzaindia, eta hainbat jente parte hartu zutena loraldi honetan. Hau da egitaraua antolatu dugun aurtengorako. Ba, oso egitarau hori lehen esan duguna literaturan zentratuta, baina anitza. Ba, bai. Denetarik aurkitzen dugu. Bai, hori topagunea, topaketa, gero bertsoak, bueno, bertsoak azkenean ere literatura mota bat, bai, eta mota bat da, eta kontzertua ere zaldiko maldikon. Bai. Eta guztietara joateko sarrera librea da. Bai, bete arte. Areto bete arte. Zareto betetzen denean, ba, ja ezin da gehiago, baina bai, hau da, bai, libre izango da, bai. Eta hori, kolaboratzaileen artean orduan daude gaztetxeak. Bai, bai. Komolatzen da, lehenengo, lehen lerroa jartzen du Maiatz Argitaletxea. Bera izan zen proposamena, gore bat, omenalditxo bat bezala ere, eta gore bat, Maiatz Argitaletxea. Gero, Iruñatik, Zaldiko Maldiko elkartea eta Karrikiri elkartea. Eta urten sartu da, Marabilaz Gaztetxea. Era berean, ere, ja, bigarren urtean parte hartzen duena, Baionako Gazte Asamblada hartzen duena. Eta gero, aurten eta laguntza handia jaso dugu, eta partaidetzen sartu dugu ere, bai, Pamela Argitaletxea. Eta horko, bertatik, Jose Angel Irigaray, laguntza proposa berezia, eta eman digu, eta eskerronez, gauza lotzen laguntzen digu. Hau egar antolatzaileak. Eta nolakoa da guzti hau antolatzea? Lana izaten da, lana izaten da. Beira, azten gara biltzen Durangoko azoka. Han azten gara biltzen, hemen gaudenok han egoten, eta horren han azten gara pentsatzen zein zan daiteken gaia, eta hori. Da gero, pixkanaka, lotzen, afinatzen, nortzuk idea honekin baietza, ezetza, zer lotu, eta hori. Da gero, pirilean ja izaten da, diseinatzea kartela, komunikazio kampaina bat egin, eta motorra berotu, eta hori egitea. Eta aurten, igual, lehentxoa hasiko gara, badaudez lako tartean hor beste kolektibo batzuk ere euskaraz funtzionatzen gara, bai Baionakoak eta bai Iruñakoak, eta horiekin ere, zarea zabaldu nahian, egitaraua handiago zabalago izateko, eta gero guen artean, bai Baiona, bai Iruñatik, Iruña, Iruñarria, ez da, hori, ez, elkartasun komunikazio sortzea, bai. Orduan, urte erdiko lana, abendutik... Bai, badago lana dago, bai, emailazko, deiazko, eta bizitak ere, batzuk ere goten dira, neko alfarrak izaten gara, neguan emxikat mugitzea, eta hori alfarrak izaten gara, baina bai, badago telefono eta emailez komunikazioa badago, bizita batzukin ere. Bai, eta gero emaitza hona ikusten denez, oso egitara hau polita. Bai. Eskerrik asko esatea, gati polita dela, bai, alegintzen gara, baina beti daukagu ametzetan, bai, datorn urtean, gehiago, edo, eta kolektibo gehiago, elkarren zagutzea eta dinamika handitzen, sendotzen joatea. Azkenengo urteetan, beno, aurreko bi edizioetan, zenolako erantzuna jaso duzue? Ez, egia esan da, oraindik minoritarioa da, minoritarioa da, kontestablen egin genuen, berrogeita marri pertsona bildu ginen, Karrikiriko itzaldietan, hogei lagun edo, orain dit txikia da, baina, bai, azten hori, eta hori, pixkanaka, referentzialtasun bat, ia lortzen dugun hori, eta hor gabiltza, kolektibo berriei da gaztei, eta beraia sentiarazten edo pentsatzea beraien ere izan daitekeela eta hor gabiltza. Bai, eta ere ekintzak azkenean adintarte zabal bati daude zuzendutak. Bai. Gazetatik hasi eta batzuk jubilatuak ere parte hartzeko eskubidea tokiare badugu. Eta orduan hori aste artean hasiko da guztia. Bai.
Eta ere, zuen webunean adibidez, gitaragoa kontsultatu dezakegu, eta... Bai, bai, ja, bueno, pentsatzen dut, gure goretik, ja, ba, jarri dula martxan ez dut begiraturik. Bai, bai, hor dago, bai. Bai, ez dut begiratu, ez dut begiratu, bai, bai. Ez, eta horrein da bil, ba, honi, ba, gure elkartetako bazkidei, nizuletarren bidean, ba, jentei bidaltzen, eskerrik asko konbidatzea gati zuen telebiztara, ba, mendik ere zabaldua lizateko berri hau, eta ba, horrelan horretan gabiltza, bai. Eskerrik asko zuri etortzea gatik. Ez pospozik, eta horrengoa nahi bat zoro blogai bere zin bat bere edo, ba, etorreko naiz, eh? Ba, egongo gara, orduan. Oso ongi. Ba, esan dakoa, mila esker, eta dena ongi eta ateratzea, seguraski baietz. Hori nahi dugu, bai, da eskerrik asko, eh? Bale, ba. Gero arte. Agur, bai.